Bueno, gu batzutan urrutira joaten gera, inigo, beste Bai. batzuan erdibidean ibili eta gaur, ez no esatea etxean, baina oso antzera, ze zu Antigon asko ibilitako, zea? Bai, egia esan, txikitatik gaur ibili naiz, 8 urteekin hasi nintzen pelota eskolan, da oraindik ere baita aldetenean laguntzen diet bai. Bueno, 8 urtetan, baina nola izan zen 8 urtetako gura? Hau da, etxeko giroa zen, ez dakit ikastolan irakasle baten zaletasuna zen, osaba bat zen, aita zen, nola sortu zitzaion Inigori 8 urte horietan pelotatxo bat hartu, ze Inigo jokatu dezake, atezain bezala, defensa bezala, delantero zentro bezala jokatu dezake, fizikoaren gatik esaten dut. Nola sortu zen hori? Egia esan etxean ez zegoen pelotako zaletasun handirik. Egia da aitonak oparitu zutela pelota bat, eta lehengusuare baita udaran eta puntatzen zela pelota eskoletako entrenamenduetara, baina ez zegoen zaletasun nola ikaragarria, baina ez dakit niri gustatu zitzaiten beti egia da txikitan, ikusten gara titinen partidak ikusten ditun beti, eta nik uste berak engantxatu zitela pelotan jokatu eta disfrutatzea, ze azkenean nik uste txikitatik disfrutatu eten kirola dela eta horre lagundu ditela beste kirolak alde batera uzten modu batean eta beti pelota izaten nire lehentasuna. Noiz jantzi zina lehen da bizikoz pelotari bezala? Ez goratzen, baina izango zen Antiguoko pelota eskolako txapelketetan. Goatzen naizela beti finala galtzen nula, txikitan enun behin ez dakat ez da kopa bat idaz nintan. Beti... Bueno, kopa bat jarko da, bai. Eta, claro, zuk ala ere, gero ia txapelketan sartu zinanean, Inigo, bentajatxo batekin jokatzen zenun, frontoia ondo ezagutzen zenula. Bai, egia esan hori aprobetxatu izan nahi nuz, azkenean etxetik gertu dakaten frontoi batean bentaja hori aprobetxatu behar dut, gainera Antiguoko frontoia berezia dela eta egia esan ordu asko sartu nituen kalonjerekin batera erreboteatzen ikasten, nola defenditu eta berak erakutsi zizkiten egia esan ze truko zituen Antiguoko frontoiak. Ze egia da beti lehenengo partidora beste baino entrenatuagoa iristen nintzela kantxaren barruan nik notatzen duen. Egia esan jendea lehenengo partiduan beti esan da Antiguoko frontoia oso zaila dela jokatzen eta nik hori nabaritzen duen bai. Nolakoa da Antigoko pelotalekua atzelari bat entzat Inigo? Oso berezia, nik esango nuke bihotza gehien azeleratzen duen frontoia dela, ze pelota motela dira, baina askotan aireko jokua behar dezu, nik gogoratzen ez sotamanoa asko erabiltzen nula frontoi hortan, ze azkenean pelota erreboteatzen hastezeanean, seinale txarra, dominatu da zarela. Bestearen mendean zabiltzala, ez da? Hori da. Bai. Egia da baita oso zabala dela, baina aldi berean uste tantoa bukatzea ez dela hain erresa. Hain txikia den eta atzelariak aireko joko erabiltzen badu, defenditzea ere ez da zaila. Nik errezeloa daukat gainera eskubik aldean eta batez ere atzean pelotak erdialdean da baino gehiago korritzen duela eta zaitun alde batera joaten dela, ezta? Bai, hori da. Azkenean, igual pelotazo hoberena ez da errebotea sartzea direkto. Zuk esan duzun bezala hobeto da zabalderak botatzea eta hor pelota asko ateratzen da eta gehienetan tanto izaten zen bai. Bueno, eta egun batean, aspaldian ez eta Donostiak txapeldun bat dauka Antiguon Inigo Bikuñarengan. Zer goatzen zera partidu hartaz, Inigo? Oain goatzen naiz, nire oso laguna da Joritze Gurenekin irabazi nula eta horrek eman zitela
ilusio handia. Egia da partidua alde zaurretik zaila geneukala, ze Arangurenek jokatzen naiz asko jokatzen zula frontoi hartan, bestetan bai, baina hartan nik uste gehiago. Eta bai, gaina baita jokatzen naiz, uste igandean jokatu genula eta ostiralean bai Joritzeketanik Zumaiako finala galdu genula. Eta esate genula joen, asteburu baten 2 finalez ditu galduko, no? Eta menos gero bukaeran esaten, firmatuko genuen hasieratikan Zumaiakoa galtzea eta Antiguoko iraztea. Tira, eta egun batean, Inigo profesional egiten da. Entrenamendu asko egin da Asperekin ordurako? Bai, egia esan, Antiguoko, urrengo urtean baita finala jokatu nun, eneko Labakarekin, eta hortikan, Lezoko finala eta gero ustez, aurre kontratua firmatu nun, eta bai, egon nintzen urte bat, urte terdi, behaiekin entrenatzen. Segia ikasketak nik beti oso gorra izan naizela ikasten, da hor tokatu zaiten ingenieritza mekanikoko graduan 2. mailan ustez. Eta nik esaten nien, guain debutatzea nire prioridadea ez zela. Nahiago nitula ikasketa pixkat bideratu, behaiekin entrenatu urte bete, urte terdi, eta garantia batzukin debutatzeko helburuarekin. Eta nik uste horregatik egon nintzalein beste denbora entrenatzen, gero hori, karrera bukatu eta pelota zentratzeko nire burua. Bueno, balantza egiteko modua ere bada, edo momentua bada, zer eman dizun profesionalizate horrek Inigo? Bai, esperientzi ikaragarria, egia esan partidotik eta astetik astera hobeto ikusten nire burua kantxan, eta hori, konstiente naiz oraindikan gauza asko ditutela hobetzeko, baina egia esan pozik nago, ze egiten duten lanak gero frontoian emaitza dauka. Egia igual aste bat edo bestera partido batekin ezin dira emaitzak edo atera, konklusio ondorio asko atera, baina nik nire burua egia esan astetik astera hobeto ikusten dut. Zer esaten dio Jokin Etxanizek Inigori? Jokinekin lan asko egiten ari naiz posturan, ze azkenean askotan pasatzen zait postura igual ez ondo jarri eta aukaria baino gehiago nekatzen naizela. Igual ez zain notatzen, ze indarrarekin eta igual gabezi hori pixka tapatzen dut, baino bai beraketanik hori koinziditzen dugu, oraindikan bai ezker eta bai eskubiko postura lasaiagoa esan, baino pixkat kontrolatuagoa lortu behar detela aukaria baino gutxiago nekatzen. Lesioak ere izan dira tarteko, Inigo? Bai, egia esan lesio larririk ez dut eduki. Eskuko min batzugatik uste 2 partido suspenditu ditutela, eta gero apendizitisa pasa nun apirilean, martxotik apirilera, eta hor hilabete egon nintzen jokatu gabe, baina hori. Azkenean nik esaten nun ez zela lesio muskular bat rekuperazioa eta behar duena. Azkenean apendizitisa o te toka o no te toka, eta Inigo, azkeneko galdera. Antiguoko frontoia, txikia, bildua, jendea gainean, eta momentu honetan frontoia gila denak handiak, jenderik ez, ostasuna? Bai, egia da Antiguo berezia hori daukala baita, ezta? Jendearen berotasuna, gaina normalean frontoian dagoen jendeak beti onera egiten du hor, beti txaloak eta hitz onak izaten dira, eta uste hori baita balore garrantzitsua dela frontoiarena. Horko jendea gehienetan egia da jende berdina dela, eta nik beti hor jokatu etenean oso gustora jokatuet, beti sentitu naiz maitatua, eta uste beste pelotariak baita inorrek ez daukala kejarik Antiguoko txapelketarekiko. Horrek esan nahi du, aurten arratsalderen batean frontoian ikusiko zaitugula, ikusle modura. Bai, segurazki baietz. Aldetenean eta dakitenean partioa dagoela, gustatzen zait jutea, gaina nire lagunak
afizionatutan egin dituten lagun oso onak jokatzen egongo dira eta seguro joango naizela bisitan. Ergi, Inigo, udara ona, bigarren zatian gaude, esateko nola baitere, eta ikusten zaitugun egunen batean, frontoian. Ondo izan, Inigo. Eskerrik asko, eta berdin.